bitxoiratxo, bitxoiratxo, hemen agertu zuek, hemen agertu, bitxoiratxo, bitxoiratxo, hemen agertu. Iru, bi, bat. Opa, bitxo, txalo bat! Eta zuenako zenbatek daukazue bizikleta? Zikoak aizeari gurutzatu zuen zuen mugitu eskatantza honekin gozatu. Dibidabatu! Dibidabatu, dibidabatu, bi albiz esan eta magia sortu. Udazte guztiok azken aputxi dantzatzera! Azken aputxi, azken aputxi, azken aputxi kagalera. Azken aputxi, azken aputxi, azken aputxi kagalera. Gokapi euskaraz. Arpidetu.